该说该。아빠아견이새먹었어어이너달수어셔너에멘체와알수에다가있어새로시여와이때는속이네올때라왜내달래마세온너아쉬워보셨나있어견이왜내달내니야아쉬빨리듬이제민다가는오빠아쉬빨리듬이제민다는오와샤베에다와산가라야에이카레사고스코와와산가라야와산가라야와이와이샤베로야야야오나르페야스타에리마르고에리마르고이카레스케다아까이노래시키고와Donostikoa, beraz ni horretakoa naiz. Errenterikoa naiz. Bizizan naiz Donostin urte batzuk, Londresen bizizan naiz ere, Astigarra ni bizizan naiz, eta orain bizitzen hau Hernanin. Wikipedia, beti, beti esaten den, beti ya, bale da, ez? Jasta, Wikipedia, jasta, jasta. Aktobera, beri nikemen, Lantzen detere bai, egoa ezagutzen ez ditugun esparru batzuk, zogakasunak filosofia ikasi ez du, fakultate honetan! Fakultate honetan, bai, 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 bai. Eugeni, dago superpozik hemen egotea datik ere, elkarrizketaz aparte, ze zuk esan duzu moduan neke filosofia ikasi dut, fakultate honetan, eta nire bizitzako oroitzapenik oberenetakoak pasa ditut hemen baditut. Osea, esperientzirik oberenak eta oroitzapen oso zunak dira horregatik. Zerbaitek filosofia? Ba, filosofia, begira, ni beti izan naiz pertsona bat oso, bueno, gustantza, jakina jaundikoa, bai? Eta iruditzen zitzaidan, ba hori, galdera asko neuzkala nire buruan, ez? Eta erantzuna behar zutenak, ez da? Gizaki bezala. Eta hori zen, zegoen gairik, bueno, gehien interesantzen zitzaidana batxierkoan nengoenean, hemen, Barandiaranen ikasen duen ere, Donostiko... Lizeoa. Bai, eskolan bilizioan. Ikasi nuen, eta bai, oso irakasle ona genetan filosofian, eta... Eta hoi, ikusten nun, agian, galderak sortu eta galderak erantzun edo pentsamenduan murgildu nintekela. Eta, zer eman duzu filosofiak? Pilo bat, pilo bat, Eugeni, pilo bat, asko, asko eman dit. Uste dut, naizena, oraintxe bertan, bada asko izan da horregatik, filosofiagatik, eduki ditudan irakasle oso honengatik, eduki ditugune ikasleak, egon garen ikasleak hau da, eta horrekin batera, uste dut ere, antzerkia eta filosofia ere badaudela lotuta, badaudela. Eta baita antropologia ere asko gustatu zitzaidan ere zuk ikasten ari zaren, oraintxe bertan, ez da? Bai, zenun. Eman nuen tan bai, antropologia. Enekin agapatu zizuk antropologia behar guaztenean edo bibaren zikloa. Bigarren zikloa zenean errapatu ninduen niri, eta goratzen nahi zuki egin nula irakasle bat Apalategi izenekoa brutala zela, kriston lan mordoa egin arazi zigun, baina oso gustora ibilin nintzen berarekin ere. Nik pekiane batek zugetzako eskuminak eman duzkit. Abai? Filosofiako irakasle bat kuz. Kina, la... Benetan, guau... Ba, pena, ogan klasea da kala, klasean dao, baina esan dit, ze pena destela. Kina, esan dion, agutuko gondola. Nik, de hecho, klase bat nima daukat, agian, elkarrez eta ondoren, geratuko naiz, a ber, bera agurtzen dudan, eta muxu ondi bat ematen dira. Ba, ondo batetan, behak ingetututen dago. Abai? Ba, eskaltzeko. Begira, Eugeni, kontatuko izut sekreto txiki bat. Esan. Kristinarekin. Begira, kematen zigun estetika, eta izan zen, ni batxiergoan eta nintzen oso nota honak ateratzen. Beti atzetik ibiltzen nintzen, bakarrik filosofian ateratzen nituen notak erdi honak. Enuen ingiz errepikatu, kurtsoren bat, baina beti ibiltzen nintzen atzean. Ez da, gehiagin interesatzen, eskola moduak, edo ematen ziren moduan, edo ezakit, sistema.
hezkuntzako sistema zitzaidan gehiago interesatzen. Baina gero etorri nintzen onera. Eta hemen ikusi nuen beste askatasun bat, beste, ez dakit, babestuta sentu nintzen, eta Kristina izan zen irakasletako bat, oso, zebera bakiz oso goxoa dela, oso jatorra da, eta goratzen naiz, nire endabiziko nota izan zen 7,2 unibertsitatean, eta zen duen, ez zinezkoa, 7,2 bat nik ateratzea, nik unibertsitatean. Eta nire autoestimo hori asko lagundu zion, lehendabiziko nota hori, gainera lehendabiziko nota izan zen. Nik filosofia abakatu nahi zen, pizka, zogote beti ezaten da, filosofia eko ezin duzu, ze ono, baina hau baguan ez beakontuatzen teoriak daudela, pentsamoleak daudela, autoreak daudela, hori mundu bat izamozak zuetako, Bai, bai, total. Gertatzen dena da, nik ere esaten dut, nik jeni hasi nintzen 18, 17, 17, 18 urterekin filosofia ikasten. Eta gila da ere, momentu horretan, ume batzuk gara, nera bezaroan gaude, eta bueno, ba, oso interesgarri izan zen niretzako, baina uste dut, adinarekin, gehiago aprobetsatu dezakezun karra badela. Hau da, nire klasean bat zuen, 70 urteko pertsona, jubilatuak zeudena, eta beraiek, claro, eske beraiek beste, bere bizitzaren beste alde batean zuen, ezta? Eta orduan oso erakargarria, nik uste beraientzat guretzat baino erakargarriagoa zela gutxienez, niretzat baino, eta ala ere oso izan zen, baina bai. Ezakit erantzun dizudan, Bai, ez? Bai, filosofia eta gago, maizte gari izan edo filosofia eta gero joan nintzen Londresera bizitzera. Antzerkia ikasten jarraitzea. Zenik ikasi nuen filosofia eta antzerkia Donostiako antzerki eskola, begozak elkarrekin ikasi nituen erokiri bat izan zen, baina nire bizitza guztia erokiri bat zen, gara jorretan. Bai. Momentu honetan gara, bai, erokiri gutza. Bai, ez da? Bardun, hori, gero, Londresera joan nintzen, baina ez, gezura. Filosofiarek nengoenean, bukatzen nengoenean, antzerki profesionala egiten hasi nintzen. Goenkalen ere, hortxe hasi nintzen, Goenkalen, eta filosofia bukatu nuen, eta ikusentzunezko ikasten hasi nintzen Mondragoneko unibertsitatean. Bai, izan zen azkenean ikasketa, ze hori bat zen, kriston gogoan euskan ere, ez bakarrik kameran aurrean egotea, baizik eta zinema asko gustatzen zitzaidan ere, eta orduan kameran atzean ere egoteko, edo irratia deskubritu nuen, ikusentzen eskoan oso gustoko nuela ere bai. Eta hor bidean, bigarren ziklora saltu nintzen ikusentzen eskoetan, eta hor bai Londresera joan nintzen, hor bai antzerkiko master bat egitera joan nintzen, bi urtez. Bueltatu nintzen, bukatu nuen ikusentzen eskoa, eta gero atera dut, beste master bat, kap masterra atera nuen filosofiako irakasle izateko aukera hori edukitzeko institututan. Komentatu duzu ikusten zuenezkoa, zerbaitu, esan dezu pizkai, aizeko lana ezagutzeko eta zinema mundua ubertzeko, baina zek deizten zizun atentzioa. Begira, niri uste dut beti gustatu izan zaidala kamerak, asko guztetik. Eta gustatu izan zaidala kamerak beti, bai aurretik eta baita ere atzetik. Importantea, Bai, bi gauzak. Eta orduan ikusentzunezkoak ematen zidan beste aukera hori ba. Ez que nik adibidez zinema asko maite dut, asko. Zure bai, ez? Ni oporretan basain egiteke egunego pelikula bat ikuste gutienez. Baina ez, nekboa pasago zela, bai zeketa, ikusten dut. Hori da ez, kalitatezko produktuak ikusten. Ba hori ez, niri filme baten atzean dagoen guzti horrek asko gustatzen zait, ez da? Eta gaur egun ere, seriak ere, kriston kalitatearekin egiten dira. Eta denborarekin, eta gauzak zaintzen,
eta orduan ba bueno, ba mundu guzti hori gustatzen zitzaidan eta gero deskubritu nuen, ba adibidez irratia deskubritu nuen ere asko gustatzen zitzaidala. Hau da ez, agian aurpegia matea baizik eta mikrofono baten atzean hitz egiteko aukera hori edukitzea, musika jartzea, jendearengan ere eragin bat daukarako irratiak, ez? Eta azkenan nik uste dut hori badagoela, ez? Nire kasuan nik uste dut badagoela nahiko humanista naiz eta empatikoa eta gustatzen zait nire burua ondo egotea, baina baita ere besteena ere, ez? Eta uste dut irratiak adidez horako hori ere ematen duela, ez? Emozioak sentiaraz gozak sentiarazteko aukera, ez? Guste irrekia gehiago entzun beharko genuke gizarete maiak zegoetan guste jendeak kakatuko hori baina behin zai ez gaude hortuta edo gehote gutxiago entzutea zegoetan entzutea beste pekera bade bizitza hauetan jatzea eta zuk esan duzu itzkako bat empatia. Eurekia empatia hori emain dezake entzulea egia behez pizka gelditu ez eta gauza begine gelditu entzutega eta adibina lan. Nago egunetik egunera zurekin ados eta uste dut badela egunero egin beharreko esfortzu bat eta nerea, nerea pertsonalki. Nerea pertsonalki. Bera, nik bi hauk ditut, Danen 8 urtekoa eta Ariane 3 urtekoa. Biontzako maite ditut, nire bizitzako ere gauzarik garrantzitsuena dira, unibertsitate bat da. Hori da nire nire laugarren karrera. Bai. Eta askotan gertatzen zaidan gauza bada, hainbeste gauza ditugu kanpoan, batzuetan zure semeekin jolasten egotea, beraiei entzutea, badirudela batzuetan denbora galtzea ere, esaten ari naizena oso gogorra da, baina sentsazio hori nik eduki dut eta atzo eduki nuen, nire alabarekin jolasten ari nintzen eta iritsi zen momentu batean non beste goza batzuk egin nahi nituen, ez? Eta nengoen berarekin jolasten, baina beste goza batzuekin pentsatzen eta esaten nuen arketz, zergatik ez zaude, lasai jolasten, ez dago, dudakazu ez egin beharrik, ere? Antxietatea. Entxetatea, bai, egunetik egunera. Oso txala da, bai bugua bentza, gopurtza bentza, eta osaizuna bentza. Baina bai, kontrolatuko ditugu horako. Kontrolatuko, gutxienez, kontziente gara. Bai, hola, eta da gutxi. Eta ez da gutxi. Nire eta ipaitu zuen lanetatik, bai. Aipatzea batu osoa ikusi nuelako lanlenea invisible. Bai. Egin zenun segaitaleko segie, bai, segurt proiektu horretan. Lanlenea invisible, ari zara, eh? Begira, bitxia da, zenik aurreko pelikuletan edo filmetan egin ditudanean pertsonaiak beti egiten dituen politikoki edo ideologikoki eta ingurukoak, kale borroka ingurukoak, ez? Eta kasu honetan, deitu ninduten egiteko Guardia Zibilarena. Guardia Zibilaren pertsonaia. Eta, klaro, de repente esaten un ostra! Eta nola landuko dut dikau, ez? Euskaldun bezala ere, euskalduna izan da, eta hemen bizitzen garela, beraien errealitatea esagutzeko ere, badago distantzi bat. Eta orduan, lagun baten bitartez, kontaktatu nuen Euskal Herrian, bizitzen den, Guardia Zibil batekin, ez da hemengoa, Andaluza da, eta kointzitu nuen berarekin, eta niretzako izan zen ikaragarria, zenaiz eta ideologikoki desberdin pentsatu, baina konektatu nuen asko pertsonarekin. Ze oso pertsona marabillosoa da, kasu honetan, ez? Eta nik beti saiatzen naizena da pertsonak ezagutzea, hau da, pertsonai bat landu behar baldin badut, pertsona hor alik eta gehiena gerturatzea, eta bere realitatea ezagutzea, ez? Ba, bero horretatik zer, zenik ere zer ikasi dezaket, ez da? Eta aktoreek egin behar duen gauza bada, ez epaitu.
baizik eta ulertu, entzun, zuk esan duzun hori, ez? Entzun eta ikasi, ez? Eta orduan, ba, bueno, lanien misile oso proiektu potentea izan zen, zentzurretan, ba, horregatik beste bat oso garrantzitsua niretzako, ere, Maixabelen, Maixabel ere, Josu Elesperen pertsonaia landu bar izan nuen, bereitak eta kiltzuela, Froilan Elespe, eta... Lasartekoa, Lasartekoa, hori da, eta niretzako izan zen ere beste ikasgai potentisimo bat, ba, pertsona ezagutzeko eta esateko, wow, ze, claro, nik nire buruz dut inoiz jarri beste alde horretan. Maixabel gainera, esan dezakegu dela kasu konkretuako bai, pelikula bai, Islam Bollainek zuzenduta, oso kasu delikatua, ja, testigantza batzuetan oinagituta, ogore, lanketa pertsonal bat ere, egongo da, ez? Bai, mira, Eugeni, kontatuko izuz beste anekdota bat, zoragarria, niretzako, pandemia garean geunden, nik banekien Maixabelen egongo nintzela, hori ez, pertsonai bat egiten, banekien Josu Elesperen pertsonai egin bar nuela, Josu Elespe ezagutu nuen urte bat lehenago kasualitatea etorri zelako fakultate honetara nik hemen nengoenean kapa ateratzen, irakasle izateko, eta etorri ziren testigantzak emateko, ez? Berak eta Lasa Maixabel Lasa etorri izan, ez? Biak etorri ziren eta ezagutu nuen eta ja ezta hori hor geratu zen. Orain pandemia garaien onden. Nik esaten nuen, jo, nora gustatuko litzaidaken Josu Elesperekin hitz egitea. Eta baneukan aukera bat, baina esfortzu handi bat egin nuen. Ordun, baina neukan hori buruan. Jo nintzen korrika egitera, igande bat zen, goiza, jo nintzen korrika egitera, Hernanitik Martutenera. Daudela 12, osea 6 kilometro. 6 kilometro jun eta beste 6 kilometro buelta egin behar ditugun, bale? 12 kilometro guztira. Eta batean, 6. kilometroan, aurkitu nuen Josu Elespe maskariarekin bera, baita ni ere, ikusi nuen esan nuen, non puede ser. Kasualitatea, justo buelta egin behar nuenean, Hernanira bueltatzeko, antxe zegoen bera. Eta orduan, ba, kontua izan zen, esan nion, nahi zuzen dut zagutuko agian, orain txe bertan, baina azaldu nion, berak etzekien ere, Maixabelen agertuko zela bere pertsonaia, etzekien, esan nion, eta bueno, gero, ja, aste batera, geratu nintzen benarekin, ba, esketal ditxo bat, izateko, ez? Eta, kar, ba, beste puntu batetik lantzen duzu ere pertsonaia, ze pertsonarekin egon zara. Eta badakizu, berak nola bizizan zituen garai horiek, eta gero gainean bera sartuta zegoen, berdinean, asunto Maixabelen enkuentroak, eta Maixabel, bueno, bari da, eta kidekin, eta bai, bai. Unkigarria. Oso unkigarria, bai. Maixabelokin nela genuen, bate zebe, bukaegan, nola, elkarretzen lehenenak eta salbadoren elia. Eriotza, bai, bai, bai. Bai. Nio, nago, ere ba, mukitzu bat bezala, bianez konitzen zen bakarik. Benetan. Eta bianez, nago genua, momentu berdina bakar. Eta uste dut, olako behar ditugula, ez da? Olako zinema behar da, ez? Olako. Eolako mugimenduak egin behar dira, eta gaur egun ez ere nola dauden gauzak, ez da, Ukraina, Errusia, bueno, Errusia, gu, guztiak, Gazan, ez, Palestina, Israel, eta olako gauzak, bueno, ba, gutxi batzuek bakarrik ateratzen direla ondo, ez, eta botereak, eta dirua, eta baina guretzat, herriaren zat, oso tristea da, ez. Obaina, ez duzu. Zerbat, azkeneko mantzikoak pelikula egin duzu, eh? Zer egin dut? Pelikula azkeneko mantzikoak, eh? Bai, egon naiz hor azkene romantikoetan, egon naiz. David Pérez hain dudorekin, ere, esperientzia zora garria izan da. Ikaragarria, berak kriston sensibilidade dauka, zazen dari bezala, bai, eta gauzako zo garri ditu. Eta orduan guretzako ensaiatu dugu,
aukera hori ere edukitzea, entseiatzearena. Dago ez, askotan ez dago denborari. Ez dago denborari. Entseiatzeko, da, grabak eta esperazia eta da, kontzentratua, jabete egoti bilapetetan, eta fuera. Eta fuera. Bai, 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 eta hola zen, ez? Eta bai oso oso esperientzi polita izan da azken romantikoetan. Egon naiz ere egon naiz detektibe Romi, hori estreinatu behar dela Telecincoko serie bat da. Estreinatu behar da ez dakit noiz, oraindik, baina bueno, hortzik ikusten gertu gaudela. Goazenen egon naiz azkeneko denboraldi honetan. Ostiralo honetan hasiko dela. Etebe batez. Etebe batean, ez? Hori ere pertsona bitxi bat egiten. Eta orain mira, orain aste honetan bukatu beste desagertuak izango dela ETV eta Netflixeko produkzio bat. Pauso garena. Kriston gidoia. Kristona. Telesaia. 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 Uste dut 8 kapitulo direla eta hortxe bakat pertsona txiki bat daukat eta oso interesgarria proiektua. Bai. Oso itxura polita dauka. Guazen pizka, Tradizio eta gure gorkale maitea. Nola haztu zepa bezipa gorkalak. Bueno, ez ez dut kokatzen gorkalak. Nola izan, donut egon zinik. Ba, ber, nire, nik egon nintzen 2006-tik 2008-tira edo, baina horretik egin nituen pertsonai pilo bat, osea, nire Markel maiteara iritsi baino lehenago egin nituen pertsonai pilo bat txikiak, ez? Ba, testu gutxi zekatenak, eta egon nintzen, ba, ezakit, baina igual, 2003-tik 2006-ra egon nintzen gozatxo txikiak egiten, nire hasirak ziren, eta karo, ba, aukera izugarria, ez? Goenkalena, eta orduan gero ja pertsonaia uste dut 2007 edo 2008 behatzi uste dut egon nintzela horre, ez dakit zen morali, amala, amabost, izan ziren denboraldiak uste dut. Zein zen Markel? Bueno, Markel zen, ume bat, bere homosexuala zen, baina berak hor zeukan bueno, bazekan nolako lutsa interna bezala, ez, horrekin, ez? Eta gero beste balde batetik, ba, bere ama hil zuten, edo hil zan mediku batek egindako zerbait gaizki egin omen zuen, eta dun, ba, Markel juten da, herrira edo arraldera juten zen, ba, pixkat ikertzera, haber ze gertatu zen, bere amarekin, eta nahi zuen iritsi, haber medikoarekin hitz egin, haber, benetan mediko Aitor Beltran zan, aktorea. Eta hoxe, eta bai, gainera bitxia zen ze claro, Aitor Beltranekin kriston erlazio ona egin genuen, Benkale garaian, eta mantentzen duguna, ez, orain arte, eta hor, ba oso gaizki moldatzen ginen, suposatzen da, pertsonaiak, ez? Ta kostatzen zaigu batzuetan elkarrekin egon bar ginenean, ba hori egitea zen parrez hasten ginen. Zerbait absurdua zen zuentzako, eh? Claro, oso ondo moldatzen ginen eta errepente ba gauzak ez nik aserregotea eta berari kriston geratzea egiten zion, nik berari ba aserrearen plantak egitea, ez? Gero ere kuskusegoak. Ostras. Joder, Eugeni. Bai? Zegoz, kuskusegoak. Gero, etzeatze kontuatzen esko, baina, nik guzuko bainitza, baina, eta da, pila baina guztien du, zogetik, behar, lotxa ebertan eta ikutzen. Ai, joda. Beti zuha gaila, zen, eta beti zu zeu, ia egun osoa, eta beti zuhuko edo, eta magutin esken zen, edo gorkale, edo miluze, hori izan lehenoko ete behar. Ze garaiak, ze garaiak, ni falta motatzen ditut, garai horiek. Falta motatzen ditut, zubatak izu, garai horretan ze mugimendua zegoen Miramonen. Hore bat du, suposatzen, eta gero, Miramonen ez,
Bilbo, Donosti, Bilbo konbentuzu jaia, nago ebe, uazte baineko eskaitiak bai. Martin, pelotari, otzuden, bai bai, zegoen. Pelotari, goa, ikusi nukte lezaia osoa, eze, unletu gabe, ume baren zela, baino, asko gozatzen nuen, ikusi. Ze hona. Ba, bai, bai. Ez dakite, nun zintzen galdera edo... Zimak, gozatzen. Bai. Pekionai mitia. Bai, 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 bai. Eta noretzate oso garrantzitsua izan zen, bada, uste dut, lehen ere, laurte batzuk ez, Ilena Baglietorekin eta Lanzaro Taularekin egon zinean hitz egiten, eta Ileniak esaten zuen, ez da, berarentzat kriston aukera polita izan zela, ez? Ikusi izan zen! Bai, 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 bai. Bilbo pobatu. Bari jaiakotan, bai, bai, bai. Ba, berak esaten zuen, ez da, eta nik nago egunetik egunera ados, ez, pertsona batentzako antzerke ikasten ari dena, momentu horretan, eta edukitzea aukera, demoraldi bat, bi, iru, edo lau hilabete, baina egunero, Miramona egotzea, eta kriston entrenamendua izan zen, guretzako, ez, aktoren zat. Baina, ba, nahi, tesa, edo, usu bat, ja, edo, usu bat, edo, edo, Buenka leba goli zapasalko. Zer peta aurruan nuen antropologia ikaste. Zagatik nire etnografia eta lana egingo dituen, baina guai jabetzen ez eguneko lana bat. Zela goli zoizu bai. Zainak oso antolatuta zeure sekuentziak dekogatuak oso kalkulatuta. Hau esaitez zerretik jeneasko tamalaz pentsatzen du gugoaz alako estudio batea eta jatzerea nahi duguna egiten. Nahi dugu sekziotuk. Eta hori dela libe, eta ez, lana dago. Kriston lana dago. Kriston lana dago. Kriston lana dago, aktoren aktoren aldetik adidez, Goenkaleko produkzio batean, sekuentzia masazpi, sekuentzia ustut egiten zirela egunero, eta masazpi, amalau, amazazpi, depende, eta karo, ba hor, aktore bat entzat adidez, normalena zen edukitzea bost edo sei sekuentzia egunean. Ez, nik ez nuen egunero egiten lan, normalean hiru lau egun egiten nituen, astean, baina etxean, jada, etxetik testua oso prestatuta eraman bat duzu, ba, abiadura horretan lan egin alizateko. Eta hor, gero iristen zara, eta dago, jende pilo bat adibidez, edo biziko dago makillatzaileak, daude, makillatzaileak hartu, ose, zu ez da, iristen zara sortzita, saspitan, eta saspitan hasten zara errodatzen, ez, saspitan iristen zara, joten zara makilladoraren gana, jantzen lekura joten zara, entxaio bat egiten duzu, eta gero jabazoa zer errodatzen, eta egin duzu sekuentzi bat, bakarrik, eta gero gertzezkizu lehen dikan beste, sei, ez? Eta baina da, horiek, sekuentze horiek, kapitulo ezberdinetan antolatuta daude. Hori da. Horrek esan edo, sekuentze bat egin, alatzea ju, beste jazte bat, itzule, grabatu, ze sekuentzea da, hau, bai, errepikatu, ni atentzioa edentu zidan eda, bai, minutu terretiko sekuentzia bat, egon, amagaziz errepikaitu behar da, eta konfunditu zabe momentu dik. Bai. Eta gero zinema, Eugenit, da, honen, kontrakoa. Bueno, kontrakoa ez dut esan kontrakoa, baina asko zere denbora gehiago da dukago. Ni gogoratzen naiz, lehendabiziko filmea egin nuenean, Kosmoseko, Kosmos, Diego Fandosen produkzioa,
claro, negoen kaletik nen, bukatu nuen demoraldia eta hasi nintzen film hori egiten. Eta sekuentzi bat egiteko hiru lau ordu. Eta goen kalean bat ziren, bazak, eta ma bostokin minutu asko jota. Eta asperto egiten nintzen. Asperto egiten nintzen esaten nintzen, baina ze asperdura hau, ez? Ez, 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 esberdina. Nolatan, kosmosko esperientzia, nola izan zen, hau aizitzea. Ba, begira, aktore bezala izan zen, bueno, zoragarria ere, gainagoa jagontzen ze, nik batzutan gertatzen dena da, lana daukazunean aktore bezala kastin bat egiten duzu, baina gian lasaiago juten zara, ze ja lana daukazu, eta ni barekien, urrengo demoraldia manegoela gonkalen adibidez, ez? Orduan, las oso lasai jo nintzen, kastin egitera. Eta uste dut hori garrantzitsua dela, ez? Lasaitasun batetik egiten duzunean bizitu edo lan bat egin edo zer gauza, ba, izan zaitezke gehiago zu, ez? Zaren bezalakoa. Eta orduan, ba, hartu ninduten, ez da, pelikula honetan eta esperientzia ba izan zen flipatu nun adibidez nola zenbat zaintzen diren gauzak zineman, baina zenbat zaintzen ziren fokoak, iluminazioa, Javier Agirrek egin zituen iluminazioa eta ez nuen ulertzen. Nola hartu zezaketen hainbeste denboraz esaten du zertarako, ez da beharrezkoa. Baina, claro, gero konturatzen zara, baietz, gero kalitatea ikusten da, ez da, filme bat ikustera joaten zarenean, askoz gehiago zaintzen dira gauzak, ez? Eta hor dut, ba, izan zen, beste ikasketa prozesu bat, non emozionalki ere, aktore bezala, emozioak niretzat komplikatuagoak dira, ze negar egin behar baldin badezu, egon bartzara negar egiten denbora luzez. Ez da, ez, egon kaleko bezala egiten duzula behin, eta jazta, eta antzerkia bezala, pixka bat, ez? Bueno, igual, bi irutoma egiten dira, en telebistan, baina, bueno, antzerkian, bum, egiten duzu eta jazta, baina zineman oso neketsua da hori, emozioak askotan egin behar direla hartu eta mantendu egin behar dira, eta gero utzi eta gero berriro hartu, eta hori emozionalki oso neketsua da, zinema, baina gero bestalde batetik magikoa da, eta zora garria, ez? Eta antzerkian zemur. Antzerkia asko maiteko duzu, eh? Ez que, eta antzerkia da beste mundu bat. Da beste mundu bat da, urduritasuna, hasi baino lehenago, nire kasuan, gutxienez, oso urduritasuna ondia, baina aldi berean da, zubi batetik botako bazina bezala, ez? Oso gugo bat da. Sentzazio hori da, bota egingo naiz eta pum! Eta behin ateratzen zarenean ja urduritasun guztiak joan egiten dira eta jazta, jaba zaude. Eta jaza daukazu konexio oso zuzen bat ja zure lagunekin, zure lankidekin eta baita publikoarekin ere. Eta funtzionatzen baldin badu, hau da, sentitzen baldin baduzu publikoa zurekin dagoela, katarsi bada, kristona. Eta sentzazioa antzerki obra bukatu ondorengoa da, ezin da saldu. Nena entzeria, ze esperientzia da bat, ala esteiak zuzen dutako. Oso gogo hemen zera. Entzera gogoa, sakotuko duan, segotu ezin zera, despistatu, ez da segotu bat. Jendeak bezako ikuen, alimentuenako. Ia baina, zenean, ego ez. Eta nik esango nioke. Ia baina, zenean, ego pikaturetuke. Entzekian ez. Baina, batzeta bat izkue horien nire segertzen zaigun, zinema nire egertzen zait, egal beste aktore batzu ez, baina nire egertzen zait dana da, zineman ere errepikatu daiteke. Baina nola, da lan talde haundi bat, askotan ere kriston presioa da. Zesate zu, wau, saiatuko naiz, hanka esartzen, naiz eta hori pentsatu askotan sartzen du, hanka. Eta hori da, beste lan ere errezteko eta da pixkat batzutan ere beste engan pentsatzen, ez? Beste lan errezteko eta ez errepikatzeko berriz ere, eta baina, bueno, baina orduan ere badago, zineman ere presio asko dago, edo nik gutxinez, hola bizitzen dut,
sentzu horretan, ez da? Azkenean ondo egin nahi dituzu gauzak eta hori, eta bueno, ba errestu, ez? Bizitza besteei ere, ez? Baina bueno, hori beste ikasketa prozesua da, nik uste utenen nik pertsonalki eraman behar duan, egin behar duan. Okay. Ze musika entzuten duzu? Ba, segun eta ze egoeratan dagoen, bata edo bestea didez. Kirola egiteko, dance, music, teknoa, gustatzen zait pilo bat entzutea. Eta gero bestalde batetik, lasaitasuna behar dudanean, ba igual YouTube-en jarri dezaket txirula bat jotzen olako meditazioko musikak eta... Baina genetatik gustatzen zait, eh? Gustatzen zait meditazioa. Pilo bat. Pilo bat. Oie, lehenu beharreko zego behela. Bai. Oe, nik aizkotak, ono aizkotak ez dut mezugu behar. Nume goia ebile ez tegita, oe, gana, baina, negutatzen zen, oeak lortu aurretik, nire gugua, lasein nagoela, guguztuko ba, gopurtzeko eta bakoitzeak zentratzea alebile bebeak ikita behatzak, oinak, hanka, belauna, sentitu eta lokoitzen unago buguga iristezea eta hori pia baila izan ikitu. Zora garria darik eta hori, eh? Tentsiona, eh? Egin duzu, eh? Bai, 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 askotan. Eta gero badago beste bat, eneri asko guztien zaidana, horren adira, da, adibidez, tentsionatzea, ez? Adibidez, esatea, venga, horren, egual erri xagoa izan daiteke, esatea, bueno, bazen tentsionatzea, venga, egiten dut, eta gero askatu egiten dut. Eta gero, emengo zatia, ez? Gero bicepsa, gero, eta juten zara, lepoa. Tentsionatu eta askatu. Eta horrek ere ematen dizu, Kriston, ez dakit probatu ezun noiz baita. Ez. Probatuko, Probatu hori da, zora garria ere, ematen dizu, Kriston, lasaitasuna. Tentsioak askatzeko. Gero, bizak ebizten da, ba, lasainako ebizteko eta... Eta antzerkian nahi dut nik asko erabiltzen dut meditazioa horretarako. Ez lehen esan dizuan moduan. Lasai baldin marago, nire lana kalitatearen aldetik asko zobeagoa izango da, eta beste leku bat, benetazko leku batetik aterako da, ez hemendik, ez burutik, baizik eta gehiago, ba, ezakit, arimatik edo... Ba, arima, ez hau zaitu izan da, baina arima, bai, gehiago balo batu behar dugu, bai, zer egitea guztetzen zezu, zuenen boba libeak. Nik nire denbora librean kirola asko egiten dut. Korrika asko egiten dut, korrika egitea gustatzen zait, eta baita gimnasioare. Nire hori egiten dut nik, bai, horiek dira. Eta gero gustatzen zait ere, gitarra jotzen dut. Hala! Bai, baina oso modu amaterrean, baina bai, jotzen dut. Pianoarekin gaude orain etxean ere, Danelekin, eta maztea hortxe dabil ere pianoarekin, eta nire pixkasen murgulitzen naiz. Pianarekin irakurtze asko gustatzen zait, zinema ikuste asko gustatzen zait. Nik esango nuke oraintxe bertan horiek direla, baina badaukatera goza txar bat eta da gauza asko gustatzen zaizkidala. Eta ez daukadala denbora gauza guzti horiek egiteko. Hori da, txarrena da, denak nahi izatea, aldi bebean. Hori da, bai. Hori da, nahi eskotak, betetzen zaitzena. Eta ezkenean esaten dut, eskerezen da, antolatu behar da. Bai. Bukatzeko, oso guztu gainago. Baita ni ere, jori oso interesgarria, elkarrezena benetan. Kezukak, duzu behar mundu. Edakai definitu, nola definitu, uno honeta, zuge dekezkak edupiko dituzu, nopela denezela, gainagazu, ominari garantitu behar duzu, filosofia bena dela,
zentzuria zuekezka. Ba, begira, nik ditut horako, bueno, bi dukezka edo nagusi, eta bat da hiltzearen beldurra. Ba. Bale? Hiltzearen beldurra. Nire bai. Zure bai, bai. Gero beste bat da gaixotzearen beldurra. Bai? Bai, gaixotzearen beldurra. Eta hirugarrena izango litzateke hori ez, nire familia gertukoari zerbait gertatzearen beldurra, ez? Begira, horrekin lotuta, nire horrek kriston errespetua eta agudura ematen dit, baina agudura pizkat hori babatu da. Zeretik horrein independente binez, eta noski familiari zebe guzti betatzen bazaia, ba, pena gara, pena ja ez dago, oie menpe. Ostra, ze honda, ze honda. Osea, ja, berreia binago ikustegea, baina guainako, independiente, bizitza independiente, ba, egite, zentzaile batzuak iz, oru, ja ez da, kezka hori, familia ez badago, gehozeu, noski, pena, izango urtete da, zegoetan asko maiten, baina hori, guain, guain ala asko bete independiente ginaiz, eta pixka prozesu horretan nago. Jo, ba, zorionak, Jani, zorionak, ba. Ze ondo. Bego, gaitzaitzea bat belua, nire bat belu, pila bat, ematen dit, Zerretu gaixaitasuna gauza, latza da. Bai, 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 ala da. Eta ez da bizu, nola bukatuko duzu. Bai. Eta zerret bedo ba, aizkoetan zintzitu ez dut nioi patekatu baina, aizkoetan zintzitu ez, baina gauza bat kontrolatzen ez. Reinkarnazioak. Bai. Baina guzti. Eta nahiztu egoa burutika gaixo nende zuena. Baina, nukute izan egin momentuaz, gure animeroa da momentu horretak jaiotzen egiten beste gizamu batera. Eta beste bizitza bat. Edo agian txori batean. Bai. Joni, nor daki. Oia. Oia. Eta egan egiten dugu. Oia. Eta hori dako baun. Bai, ez da, balago liburu bat, errenkarnazioari buruzkoa, eta neri irakurtza asko lagundu zidala ere, eta da, muchas vidas, muchos maestros. Ama. Ez dakite irakurri duzu. Irakurko, Brian Weissena, oso interesgarria liburua, eta neri asko lagundu zidan, ba hori, ba, puztu bezala, kontsolatu nituen reinkarnazioan, eta oso psikiatra batek idatzitako liburua da, eta hitz egiten du gauza horietaz, ez dut gehiagi esango, baina benetan, zure ikusleak irakurri. Muchas vidas, muchos maestros, Brian Weissena, da, zora garria liburu hori. Abai, zer esan dukaz, mila, ez, bueno, eskerrak zuri, Eugeni, benetan super gustora egon, ez? Daina uste dut egin dugula elkarrizketa sakon bat, ez? Eta lehi zer nolako elkarrizketa harin bat, baizik eta, bueno, pixkat sakon kerian edo. Eta gua bat ezagurtzeko bazen garaia, ez? Hori da, bazen garaia, bai. Asi que... Jagaitu eta kontaktua jagaitzen dugu eta eakazoitxe bat aitzen dugu. Primeran, Eugeni, zelagarrik. Bela dut diago, agur bai, ube. Apakipo, aio! Aio!